Osakidetzak enpleguaren eskaintza publika berri bat ateratzen du, 2600 plaza dauzkana. Hauetako 320 lanpostu berriak izango dira, gainontzekoak orain arte interino moduan garatu diren lanpostuak betetzeko. Lehenengo eskaintzak ustaiaren 28an publikatuko dira, pediatria, ginekologia eta radiodiagnostikoarekin lotura dauzkatenak. Irailaren aurretik beste plazak publikatuko dira. Aurrekoetan ez bezala, azterketen galderak temario batean oinarrituko dira eta ez galderen multzo itzi batean. Euskarak orain arte izan duen eragin bera izango du.